repente, ezerese tiki, ja. Oin hartzen dezute, zinioz, eta atzuz, goiko kale, ez dakiz, kapitan frakasa, eta otxo petxe, ez dago hor linealidade, eta ez dago progresio lineal bat. Dago, ze pasa da hor? Bueno, ez tekit behar bezala esplikatuko dudan prozesua, lehen da bizi. Otxo petxek neri zerak eramantzizkian bost bat urte. Baina, ez bost urte oso. Zer ni otxo petxe didazen ari nintzela, eta horrein diken ere gauzak oso garbi ez neuzkanean, eta tentatibetan nenbilenean hori tajutzen eta bar, kuriosak ertaliteke pentsatzea nik otxo petxe idazen ari nintzela idatzen nuela kapitan frakasa. Talaz izan zen. Banera matzan urte terdi edo otxo petxerekin, eta nolabain nengoen zerak geldi. Jakin gabe oraindik ere ze egitura eman behar nion, hasiera batean ipuin batzuk izango zirenak, eta bueno, hor badago, nolabait ulertu liteke baitele liburua sentidu hortan, gero beste kontu bada, gero ipui horiek lotzea elkarrekin, eta bat. Eta hor duan momentu jakin batean, tak, etortzen zait kapitan frakasaren ezera hori, eta nahiko azkale gidatzen nuen novela bat izan zen lura, eta abandonatu era bat otxo petxe, eta gero kapitan frakasa argiteratu zenean, ekin nion berriro ere otxo petxeri. Beraz, begira segiro zier desberdinak daudeen, ez dakizat da gizan, baina kezka literarioak bietan berdinak dira. Nolabait, itzalen jokoa, nolabait, ambiguetadeen jokoa, nik hau dala ustedet, baina personai honek onela funtzionatzen duela edo tipo hau horrelakoa dela, baina gertatzen dena da badu bere infrentzu bat, hori otxo petxen eta kapitan frakasan etengabe dauden elementua dira, nolabait elementu tematiko, elementu filosofiko horiek daude bi horretan. Bat erdiaroan gertatzen ari da, edo erdiaro, inoiz ez dut izaten, erdiaroa danik, eta besteak gertatzen ari da, 1940 inguruotan, pentsa dezakegu, Frantzian, zerak, oaseko gura berekin, eta zerak, eta hor, lotura duten kontua, baina ez dago oso garbi. Baina ezki hau txopitzen ez daude gauzak oso garbi. Eta hor duan, bi liburu horiek baduten sentidu dutan, ematen duen baino askoz ere, lotura gehiago. Karlarena diferentea da. Karlarena neukeles nuke jakingo zer, baina diferentea da. Osea, pasazaizu, Wagnerri pasazizaiona. Tetralogia bukatzen naizenean, laugarren zera aleatu zanean, da merunea, ezintzun segitu, intzun Tristal Isolda, eta bukatu zu tetralogia. Antzeko zerbait, ze klaro, nolain tetralogiak planteatzen duzunean, infrentzua saileko liburuak badute otxo petxeren munduarekin eta bar, baina bukatzen dut zerekin eta zerakin argizarianen egunakin. Berriro ere zer ikusia duena argizarian egunak izan lezakeena kapitan frakasako giroarekin. Dana dala nik uste otxo petxen ez nahu erabat, bete, gauzak egio bat daude, otxo petxen. Ez? Nik uste dut, neri iruditzen zait. Azteko, kapitan frakasolako da eta otxo petxolako da, hor, eta ezin dezu aguantatu horren beste horrealde, hor zeak gehiago hon behar du, indar, azpiko indar bat hon behar du, bukaera ino aliegarazten dizuna. Bueno, nik uste lehen daiziko gura bera bat planteatuko nukeena da. Nik otxo petxerekin asir-asiretik daukadan erronka edo Joan Garziari asko gustatzen zaion itzori, edo apustua, da erdiaroaz edo mintzatu behar dudala, existitzen ez den, inork eraikin ez duen, izkera batean. Jon Etxaiderena ezagutzen dut, nahiko ondo ezagutzen dut, baina ez dit balio nik kontatu nahi dudan erako. Eta eraiki egin behar dut. Eta gotu nahi esan nahi du, asmatu egin behar dudala. Eta asmatzeko modu hori dagoela nire baitan, eta dagoela toki bakar batean, testuetan. Testuetan, eta testu nagusi importantea dira iztegiak,
Eta gero hor, in behar ditu dela, nire orekak gorde behar ditu dela, eta egin behar ditu dela nire ikerketak eta bar, nola bait. Eraikitzeko, izkera bat, niri sinesgarria egingo zaidana, te irakurleari sinesgarria egingo zaidana. Bai, badakigu erdiaroan ez da etzala hala hitz egiten, baina irakurleak segituan sartu behar du. Han, irakurleko hizkera bat balitz, ezak erdiaroko hizkera bat balitz bezala jokatu behar du. Ze pasatzen zitzaigun Jon Etxaidekin, nik Jon Etxaide ikaragarri berak egin zuen lana, ikaragarri estimatzen dut eta gainera, ez ditzake egongo, otxopetxerik Jon Etxaidek egon ez balitz. Bestik ezpada, arekin puzkatzeko, eredu horrekin puzkatzeko. Baina hori esan da, hori esan da gero, zer getatzen da Jon Etxaiderekin, aparte Nobelen eta Hookerak eta Nobelen ezak, zer egiten zitzaigun sinisgarri? Lehenik eta behin, instrumentala, izkera, egiten zitzaigun sinisgaitz. Eta nik esatu behar nuen, zerbait berria sortu, nire erronka hori zan, zerbait berria sortu, eta zerbait berria sortzerakoan, alegin guztia egin, izkera berri hori, nolabait, desaperzibitua pasatzea, zerari. Bai, jendeak izan, oi, ez dakiz zer, bestia, bai, baina irakurtzeko araian ez edilea izan. Eta gau, orduan, nolabait, adibide bat jatzeko ez, orduan, estrategia batzuk, zeratu behar dituzu, planteatu behar dituzu. Nik nola erabiliko dut, hitzetik hortzera, demagun, Maripolisa bezalako hitz bat, iztegietan da badagoena, baina gaurko irakurleak ezagutzen ez duena, baina nik beharrezkoa dudana, batetik sonoridadeagatik. Bezetik, nik kontatu nahi denerako, eta guztiotarako, osondo datorkidan hitz bat, eta nola sartuko dut, zer egin behar dut. Irakurlea behartu etengabe iztegia zeratzea, baina nik esaten bali maet. Grazibelek Maripolisa sartu zuen, burutik behera, demagun, edo jantzi zuen burutik behera, badak irakurlea jantzi badala. Eta, bueno, Maripolisa hori zer arraio ote dan, baina behintzat aurrea segitzea baduka. Gutxikitan nola irakurtzen ikasi genuen. Orain, ni madarik atzen jartzen naiz, umeentzat, den-den-den-den-den-dena, ulertzen den izkera batean edo euskera batean egiten duen. Nik ez nuen gaztelania hori ikasi, eh? Inundigan ere. Baina nola ikasi nuen eta nola ikasi genuen denok irakurtzen gaztelaniaz testu inguruagatik. Testu inguruaren laguntzagatik lortu genuen ikastea eta lortzen dugu beste hizkuntzak ikastea. Zergatik ez dugu egin behar gauza bera euskaraz, euskara testuekin eta nire kasuan nobelarekin. Orduan, nik uste hor badagoela elementu hori. Eta gero beste elementu bat jarriko nuke, ba hori, ba otxopetxeren asira-asiratik planteatzen den sekretu hori, zein letxez ote da, arrotz hori etorri zailona, eta ze gordetze ote du otxopetxek zera horten. Nik trepeta, trepeta hitza, zera otxopetxen zertu, zertu nuen, koño, trepeta, zer da hau, baino... Ba, kasu hortan ez da iztegiko lehizak hitza, bezak eta gure etxean oso hitz, nik uste Gipuzkoan zona batzutan trepeta oso kostaldean da niko... Bezkero egun gazakazta izan du hitzak. Bai. Bueno, orduan, aliatzen da otxopetxe, Kristoren arrakazta du, alde guztietatik, bai euskara aldetik, nik uste otxopetxez gero ez dala berdin narratiba mentzat ez dala berdin idazten, baina gero maila horri eutzi behar zaio. Orduan ze pasatzen da. Orduan datoz urrengo batek azkenaz beste eta gero argizagiaren egunak, ez da? Hor jarraitasun bat da, inertziaren segida da, beste mundu batzuk esploratzen dira, beste mundu batzuen esploratzea. Haber, nik zeak uste dut nire zelan nire lanean bat bukatzen dudanean alegintzen nahi zurrengoa ez urbiltzen egin dudan horretara. Besteak beste nire ez aspertzagatik. Gero, asmatuko dut edo ez dut asmatuko, baina nire ez aspertzagatik. Eta uste fundamentala da nire ez aspertzea. Geo irakurlea ere aspertuk ez baldin bada, eta orduan hainbat eta hainbat zerak bide zeratzea, jorratzea edo zerak. Nik hortik, aparte dutzeko nuke liburu bat,
Zerak, soaz infernura lastan izenekoa, gero igual hortaz galdetu beharko ja, baina zerak, ze liburu hori egina dago, idatzia dago, beste modu diferente batean. Nik, ba, ogibide bezala, ba, azkeneko urteetan, produktora batean lan egin dut, eta harri buruz posibili izan dut gainera nola baita idaztea, dedikatu nahi zen bezala idaztea. Idaztea. Eta eskatu zidaten haber, zerak zerbait gidoi bat, zerak eskaintza bat zutela pelikula baterako, eta bar, geokrisi etorri dut ez da pelikula egin, baina fin. Eta ordan gidoi bat edo egitea. Eta produktora ere esan nion, momentu bat, hasi nintzen, eta jo, niretzat, begira, niretzat, oain gidoi bat idazten astea, eta bar, ipuin bat baleukan gai horrekin, eta oain pelikulo bat, no, gidoi bat idazten astea, ni erosoago sentitzen nauk novela bat eginez. Orduan, egingo dia borradore bat, edo novela bat egingo diat, zerak, gai horrekin, eta gero, bigarren pauso batean, gustatzen bali mazaik, dagoen eta bar, gustatzen bali mazaik, orduan gidoia bihurtuko diagu. Eta asmo hori izan zen. Zer gertatzen da? Ja, behin novela egin dezunean, eta gidoia egiten dezunean, eta hori dana, ba, novela hori, ba, adibidez, Inaxiok ezagutzen duela, Inaxio Mujikak ezagutzen duela testu hori, eta Albert Daniak eskatzen dira, eta nire dudak eta izan ditu lagarkiteratu edo ez. Eta gero jakin dut, adibidez, prozedurak hori etzan gero zine egin, esan dut krisiaren kontuagatik, baina jakin dudanez, hor zerak, Graham Greenek, zera famatua, bienan El Tercer Hombre, ah, bai, bai. El Tercer Hombre novela berez, zalan, zerak, prozedura berbera segitu zuela berak ere, zerak, erosoagoa sentitzen zala, novela egiten, eta gero gidoia egin zuela, nahiz eta eskabidea zuen zerak egiteko. Orduan, kasu hori diferentea da, nolabait esan genezak, bidian sortzen dira nahiutako ez norbelak aurrez ikusten duen eta aurrez erabakita daukan bere zeran, bere bilbidean lan hori egitea. Erloka horra egua, guazen zeratzea, beste punto bat ikutu nahi dut, baina... Eta luzatzen bali manez, moztu jan, mese dut. Bai, lasai. Ies betea, kritikak izan zituen. Nein ero ni, lehen gunean esan izun, Madrileko partia luzegi egin zitzaidan, baina gero novela oso ondo dabil. Ez, ies betean ezean... Ez, azkenengo ezean. Ezeak, bai, ezeak. Bai, bai, zeran, bai. Bai, etxeko hautsa, etxeko hautsa, bai. Andu lertzun diren baliabide narratiboak ahitzen nahi dira, ez nola justifikatuko esan duke novela hori, hemendik aurrea nola ikusten duzu kontua. No. Bueno, zerak hola eguneroko edo hurbil-hurbileko gauzetara ez nuen inoiz jo hain modu zuzenean hor egiten dudan bezala. Eta orduan alegin bat egin zan, izan zan, ni neuk ezagutu nituen gora bera batzuetara eta hurbiltzeko modu bat. Eta nolabait baita ere nire belaunaldiaren zakarlako, bueno, nire ikuspegitik noski. Eta ez da beste askota ez da ados egongo ikuspegi horrekin, baina ara giro jakin batera hurbiltzeko asmo izan zen. Zun lehenguen ezaten zen idan Madrileko pasarte hori, zerak luzegi jokotezun, o jotze ote duen edo nobelan, gertatzen da niri, ba, ba, ez, dudarik gabe, ez. Eta gainera, ezak, nik gauza hauetan ez de sekula zantan kontra egiten. Ezak, zerbait baldin badakit, da, zerbait idazen dudanean, irakurlea dela, bere iritziaren jabea, ez ni. Baina ez, esan edut, niri, novela horretan, eta egon niteke, deskuidatuta, asko interesatzen zitzaidan kontrapeso moduan, gure egoeran, azkeneko 50 urte hauetako egoeran, eta batez ere azkeneko 30 urteko zelak egoeran, prentsaren jokabidea aipatzea eta gogor ezartzea.
Eta gau, ezin nuen bizertzaleetan egin. Eta orduan, gero nola, azkenean, garrantzia hartzen duen novelaren bukaeran, personaje horrek garrantzia hartzen duen, eta hain zuzen ere, tragedia berak desenkadenatzen duen, orduan, beharrezko egiten zitzaidan, hori prestatzea. Eta hortik, erdian, Madrileko pasarte horrek, luzera handia izatea. Behar bada beste trepeta batzukin. Eta beste modu batera antolatuz gauzak nezatu zitezkela, bai, seguro bai. Baina gauza bat daukat garbi, eta da, novela hura bukatu nuenean, gero ez dizkiotara gehiago bueltak eman, ian nola, bori ja alperrik handalako, ez? Hor badako, adibidez, novelaren bukaeran, bi bukaera ote dituen, ezak azkenean tabernariak idazten duen hori sobran ote dagoen, edo ez. Eta baliteke, baina hori ez den nik sekula santa jakinko. Hor, adibidez, zorion perfektua. Zorion perfektua nik idazten ari nintzala eta bar, bueno, zirkustantzi batzuk eta banitu inguruan eta bar, hor kontatzen da historia benetan gertatutakoa da, eta oso zurbilekoa dut, hor gertatzen zena, baina beti pentsatu nuen giro alakoa da zelako eta bar, novela hori zela, novela txo hori zela, gaztel zelak. Gero, ba, argitaletxeak esaten du, eta zelak eta bestia eta bestia, eta hor duan, nik hor bai askotan hausnartu izan dudala, liburu horren, ibilbidea zer ezberdin izango zen, baldin eta gaztetxuentzako zera batean argiteratu izan balitz eta bestean. Azkota ez dutenean literaturaren formak eta literaturaren etorkizunak eta literaturaren ez dakizak gerora begira eta bar. Eta hain gauza, simple batek nola eragin dezaken liburu baten ibilbidean. Zail batean publikatu, edo beste batean zail publikatu. Eta uste dut, hausnarketarako puntu polita dela. Era bateko aldaketa ja bukatzeko lehen aldea ubintzat. Hasier Etxeberria bost idazle hartu zituen bere liburuan. Lara dezagun alda batera Koldo Izagirrez, bere trajektoria erabat personala eraman du, inongo konzesiorik ezer egin gabe, bego hor, nik errespatzen dut erabat. Baina gara beste lau gelditzen dira. Nik beste lau horiek bi taldetan ikusten ditut. Arkaitz Cano Ramos Ezar Vitoria eta Bernard Batxaga handu betzen di. Arkaitz Cano ez zerak zarriun egin dira. Arkaitz Cano ez dago boste boste ezer. Ez lau ez dira zierren liburukoa, baizik eta lau hauek dira. Ja, bale, bai. Bale, bale. Oso diferentia. Abel, egin berriro zerak? Bi Donostiarrak nola baita. Ja, bai, bai. Euskal, hor Ramon argi eta garbi itzaiten du mentzat, niri euskal literatura, osea, axularda, ez zaizkit bat ere ajola, ez ditut inoiz irakurriko eta paso. Esaten dik militanteki, ja. Eta Arkaitz Canok ez, baino nabaitzen zaio ere, eta baizuk, eta bai, bai, Bernardo, bai liburutuen ere, teorietan, zera, hainbat liburutan, beti literatura zarra, zera, herri literaturako baliabideak, noraino gertatu zaizu hori baliagarri, zera, kezka hori, hainbat liburutan agertu dezuna, bueno, zera, erdi zensaio, ez daki, zera, ez da, kompainia, zera, noblian, edo alakoetan, eta, bueno, zera, zeintzan menturaz ez dakize, dudalako representatu guentun dela, hoietan zera literaturari buruzko, eta euskal literaturari buruzko, eta herri literaturari buruzko, eta hoien zera noraino baldintzatu du zure literatura, hor zera ondileak ikusi dituzu, ez? Baldintzatu baino gehiago, oza, markatu ez da berez baldintzatziarena, ez? Baina zenet, norberak bide bat egiten duenean, bide hori, zera. Orduan, nola baita esango nuke, nire jardunaren ezaugarri badala.
onerako, txarrerako, eta segun bakoitza ze perspektiba daukan literaturaren ulermenaren zat. Nik, gertatzen da, nik ezin dudala inundikan ere desberdindu zerak forma eta fondua. Ezak nire, segurazko nire formazio zela izango da. Baina nik uste dut, hizkuntzak egin egiten duela. Eta hizkuntza propio zabarra erabiltzen dezunean zerbait egiteko, propio, esatuta erabiltzen dezunean, hori izan litekela plus bat, segun zer kontatu nahi dezun. Baina hor intentzionalidadek ez dagoenean eta abandonatzen dezunean izkereta bat, orduan obra berak jaso dezakeen, hizkuntzak ekartzen dionagatik jaso dezakeena, hori gabe gelditzen dela. Egia da, gero, hori, trasladatzen duzunean beste hizkuntza batea, hori desagertu egiten dela. Niretzat zera bat dena, arazo bat dena desagertu egiten dela. Baina niri, eta ez dut personalizatuko, ez dut esaten horrekin, zuk aipatu dituzun zerakien izen horrekin, baina bai euskal literaturan oroak, kezkatzen nauena da asko, eta oso simpleki esango dut, irakurtzen duzunean esaldi bat, eta ni badakidanean idazleak zer esan nahi duen, eta testuan hori esaten ez duenean. Eta nik idazle moduan, hori zaindu egin behar dut. Nik. Ezak nire osesio bada, osesioetako bada. Ordun da zehatzago, ordun da gehiago esaten duzula. Eta gehiago esaten, ez dizula bakar-bakarrik laguntzen zu pentsatu dezunak. Bezeka, pentsatu dezun hori, ematen dezun formak. Eta ematen diozun forma, hori da dator izkeragatik, eta dator baita ere, baita de hizkuntzaren beraren erritmoagatik, eta bar. Demagun. Oso simplea da. Nik umentzako liburu batei titula jartzen diot. Musubero mon amur. Oi? Ze kantarina. Ze nola funtzionatzen duen. Ah, baina ezke Etxepareren estruktura berbera erabiltzen egin nahiz. Lau iru. Bi, bat, bi. Erabiltzen egin nahiz. Eta orduan, irakurlari sartu egiten zaio, musikala egiten zaio, baina musikala egiten zaio aurreti badaudelako gauzak. Alderdiotatik interesatzen zikin egin gauzak. Eta orduan esaten dudanean. Egon nahitekela momentu jakin batean elkarrezketan, ez hainbeste prosa narrazioan, baina elkarrezketa batean, egon nahitekela hitz baten bila, bizilabetakoa, denborak, da, esan ere alax egiten dugulako, eta egiten ditugulako kontrazioak eta egiten ditugulako, ritmoaren arabera egiten ditugulako gure estrategiak izketarakoan. Eta niri, gauz horiek, asko interesatzen zaizkit, ze, irutzen zait orduan, testu batek gehiago edo gutxiago korritzen duela, erabiltzen genuen garai batean testua korritzearen zerak espresio hori, ez? Hori erabili. Jun egiten dela, edo ez dela juten. Bai, hor... Hori da, nik daukaten zelak, nire osesila. Bai Ramonek batez ere martutenen, eta bai Twisten batez ere lehen, daibiziko hiru labor galdietan Arkaitzek. Nobelak, bai, niretzat, osea, a ber, niretzat Twist eta martutenen dira, euskaraz idatzi diran, bospasei novela horrenetakoa. Baina hor badute defizit bat, sentitzen dut, baina hor defizit bat dago, eta seguru asko erratik alitu dizut. Ez ote da izan hain zuzen, bueno, Arkaitzei oraindikan ikastola estiloan adaitzen zaio. Atzian, beti atzian aditza jarri behar hori. Hor ez aldute defizit bat konturatuko balira danoi oso ondo eterko litzekeguna. Alde horretik garen izan, horren kosiente izan behar degula, ez zu eta bestia baizik eda generalian, hor euskal literatura badu problema bat, nola baita esan. Bai, zera joaten baldin bagera, nik uste hor denborak eta bihar dira, baina joaten baldin bagera, nesak, belonaldi gazetara, nik esaten dut, askotan erabilidet, adibide hau. Euskal irakurle batek, normal batek, desente xamari irakurri duen,
Ez gehiegi, baina desente xamar irakurri den batek. Liburu bat zabaldu bezala ister, berehala nabarmentzen du Koldo, Ramon, Bernardo, ni. Zak, irakurri eta, hau atxaga, hau Lertxundi. Ni ustez, zak, nolabait, badaudela markak. Ka, gu guztiok, gera autodidaktak, euskarari dagokionez. Euskarari dagokionez, danok autodidaktak gera. Ta beste dira, gazteagoak asko eta asko dira ikasolatikan pasatakoak, eta nolabait estilo bat markatu. Eta orduan, nolabait, marka bat egitea, zailagoa zaie, alako zera batetik datozelako, korze batetik datozelako, eta orduan izkera hortan marka hori nabarmentzea. Horrek baita ere aldona baditu. Ezak arkaitzek ez ditu ne lanak izan, euskera nolabait. Zeratzen, txikitatik izatu duen kontu bada ez. Orduan, beti, gora bera boetan beti oten dira alde txarrak eta onak, beti, ez da izaten inoiz eunean eun... Hizkuntza literariotik bire bien sintesi bat ez litzaiguke gaizkietorriko, hortara joan nahi nuen, bizar. Bukatzeko kontonekin, ze, gero zuet okatzen zaizu da, Isakin dituzun problemak, ez? Oinda baso gutxi, artikulo batean esaten zen duna, nahi zakuratzen ze hitz, ez dakiz ze Isak zatu dit, azpimarratu dit, baina nik, hau, erabiliko dit. Ni neu puntu hortan asko aldatu naiz, nik uste dit, orain ere iztegian, lehen gunean txapa hitza, zatu nuen, egin nuen, eta txapa eman, badago txapa emanen zea bat, honek txapa eman erabiltzen du, ezta? Eta bueno, hor, garbizale, hor maila horietan zeratzen daia, eta ustedet, esku asko zegeiago iriki beharko digula, baina politika zeago bat, ez dakit, hor ni problema bat ikusten dut, nola ikusten dezu, nola bit izan, ez mordolokeria, edo neo mordolokeria. Nik uste dut, zerak, bueno, Isakokin, jendearekin, de maiagoetan mintzatu nesu, ondaz eta ben. Ba, nik uste dut, dudarik gabe, Isakoen lana, zerak, gorai partiu garrik ez dago, zak, begibizakoa dena, ez dago, hauspotzen jardun beharrik, begibizakoa da. Eta begibizakoa da niretzat ere, nik egunero nire zeraken nire artikula bidaltzen dudanean, Isatik pasa, zeratekan zuzenetekan pasata juten da, ez? Gauza bada, Isan laguntza, eta beste gauza bada, Isanen morrontza. Beti tresna guztiek iztegiak ere gauza berbera. Ez zan egiten dizute, hau da, orain artekoa, hau da erabilidena, hau da, baina ez da iztegiak ez ditu hizkuntza bat agortzen, iztegi batek ez du agortzen sekula santan. Egin godek beste 200 urte egiten baldin baituk ere, ez delortuko orotarikoarekin hizkerak dituen, hizkuntzak dituen aukera guztiak jasotzea. Eta orduan, niri bildur ematen didana da, eskoletan beste gauza askoren pedagogia eta didaktika, didaktika egiten den bezala, trepeta berri hauen didaktikarekin behar dela. Inoiz kontatu dudan zera hori, nire hilago bat ikusten dut, eta zer zuzentzen dio zerak, baina hori ondo zegoan da, baina gorriz markatu dit. Eta klaro, gorriz markatu dit, baina ikidatzen dutena, itxian nola esaten duzu, hola, eta gainera ondo esaten duzu itxian, hori, eta orduan, berak, zuzenek ematen duena da, orientabide bat, eta gero ni jarraituko dut, ez dut jarraituko orientabide hori. Orduan, hori baita ere, zabaldezakezu asko zere gehiago, eta tresna horiek ez daude, gu haien mende egoteko, eta haien esklabu izateko, bezik eta haien daude, gure esklabu izateko. Gertatzena da, daramagun bidean, oso esklabizatuta ez ote gauden. Ni bintzat ez dut, zer gehiago, nahikoa itzen dugula, batez ere berak, behar zan bezala, beraz, orain beste bat zuen txanda da. Zerbaitek galdera egiten balimadu, haurez mikro eskatu
Nerea ez dijoa literaturatik baizik eta hizkuntzaren aldetik. Gaur esan duzu hain zuzen ere hizkuntza minorizatu batean, euskeraz sortu berreak baditula bere alderdi honak. Ez dakit okerren hauen, baina behin edo behin ez dakit irakurri ote dizudan hizkuntza hegemonikoak erderak ere asko lagundu dizula hain zuzen ere zure euskara literari hori zehatzen. Esan dezagun, hizkuntza hegemoniko batek hizkuntza minorizatu baten garapenean asko lagundu dizula. Ez dakit ondo ulertun, ez dakit zuzena bilen, hori idatzia daukazu noizbait edo nunbaiten, holako zerbait. Ez tekiten, ez nahiz akordatzen hori zeak nulaltaze testu ingurutan esango nuen, baina bai hizkuntza hegemoniko bat izan edo beste bat izan, bai elebiduna izatea modu bete batean, elebiduna izatea edo, petatzen dut, hiru eleduna ni beste hizkuntza batzuk ezagutzen ditut, baina ez gaztelania eta euskera ezagutzen ditudan parean. Orduan, kontraste moduan, asko laguntzen duela, etengabe hausnarketan alizeran batean, asko zehatzen duzula, laguntzen dizula bi hizkuntzen arteko kontrastea, noski zeurea hobetzeko. Eta orduan neri gaztelaniak balio didan bezala. Eta esango nuke oinarrian zoritxarrez, Apuleioren urrezko astoa Juan Cruz Igarabiderekin batera itzuli genuen zeratik latinetik, baina nik gaztetako latina asko galdu dut, baina zoritxarrez, garai batean latinarekin erreferentziak asko zere gehiago egiten dituen, oraindik ere egiten ditut, baina ez orduko zerekin, sustratuan gaztelaniaren oinarrian hori ere badagoelako. Baina niri asko interesatzen zait kontraste hori. Eta konturatzen naiz, konparazioak egiten ditudanean, hainbat eta hainbat espresioak nola funtzionatzen duten frantsesez ikusten dudanean, eta bat, ze etekin ematen didaten adibidez demagun orain burura datorkidan bat. Bueno, guk esaten dugu buruz ikasi. Eta frantzesez esaten dute parker. Honbe, da, sekulako zara bada, hizkuntzaren jardutia edo zure doain, adiminaren doainak eta bar, tratamentua edo zerak eta zan berriz, de memoria zeran gaztelaniaz. Eta orduan, konparazio horietarako, ekarketar horietarako, eta barrenian dauden funtzionamentu desberdinak ulertzeko, eta mundu ikuspegiak azken batean ulertzeko, nik uste dut konparazioa ezinbestekoa ez dakit izango den, baina oso ondo etortzen zaidan. Ez dakit hori baino gehiago esan nahiko nuen, baina niri oso ondo etortzen zaidala zela hortan, bai. Beste puntu bat badago hor, eh? Europako hizkuntza guztien historia ikusten badezute, hizkuntza guztietan are ingelesez, eh? Lehenengo idazle on guztiak latinez oso idazle onak ziren. Eta latinez oso ondo moldatzen ez zirenak ez dakit, ba, adibidez, jode, Dante. Goethe bera, osea, beraz hor badago, osea, zera iturri hori eukitzia, betia berazgarria da, referentzia eukitzia, eta guretzat behintzat, guk, ikusirik nola aurreko zerarekin momentu batean mentxatera bat hauztu bendun. Bueno, ozean, erderazko ereduak nola baita esan, nik uste guretzat ona izan txala. Ona izan txala eta horra beraztasun bat. Eta gaina, zer dera, kala, niak horatzen naiz, letu nuen ian, zera, Amadiz de Gaula letu nuen ian. Gaxo jarri izan batean, ni novela, kabailea novela dana letu dituz, gaztetan, Kriston bronkitisak izaten ditut, eta venga, Tiran lo Blanc, eta Kuriale y Huelfa, eta irakurtzazute, zera, Amadiz de Gaularen itzaurrea. Sintaxia latinoa da, erabat. Ez, osondo, zekero hortatik, ateratzen da, natural dut da, orain goberdera. Beraz ez gaitezen izan, ez, dana du bere zentzua, dana du bere arrazoia, eta danetik aterat, zuzen, bide zuzenean bazuaz da nari ateatzen dio zuetekin, ja, beraz, lasai, jo, lako alozakin, ez dakit,
Nik idazle gaztetatik, euskal idazle gaztetatik, inbiritia, bati baino gehiago, baina batit badiot, bereiziki alor hontan gaudenez, bereizik eta da Angel Errori. Angel Errori, latina eta grekera, oso ondo, ez dakik grekera hainbeste, baina biak ezagutzen ditu eta latina oso oso ondo ezagutzen duelako. Eta orduan, inbiritia ematen dit, ez, eta nik ahaztu dudan hori, eta behin baino gehiotan berari ez, etzak ahaztu, netzak egin, netzak nik egindako astakeri hori. Bai, Ibon, hildo honetatik jarraituz, lehen aipatu duzu, zeozer aldatu dela zuri ikuspegian txapa eman eta horrelako hoiek juzgatzen dituzunean, ze aldaketa, ze ibilbide dago horratzean, zer egon da lehen eta zergatik orain harreman berri hori? Tartian, egungo eta egungo esaten dudanean, esaten dut, azken 10 urteetako literatura, egunean 8 ordu sartuz aztertu dudalako. Eta konturatu naizelako, ba, hola, liburua letu bat, erderakada bat, beste bat, beste bat, ikusten duzunean danan blokian esaten duzu, joder, zer da hau? Eta horrek erabat aldatu ditzera. Ez dakizute, hola, aztertutaka honi iztegi bat iten ari nahi, zoran gaina zarean nahi du, ikusi nahi duenak, osea, egungo euskararen historia, osea, iztegia, klaro. Eta hainbaletrain ditu, jarain lemunean txapainu. Eta hola, eta zein idazlek zer dabiltzen duen eta ondorio bakar bat atera dezakezu edo amore ematen dugu edo zehara, pikutara goaz. Niretzat lehen bazan, lehen gurean komentatzen nuen, karo, eta iparraldeak egin zeiten dugu, izkuntza nazionalak egin zeiten dugu, ez da? Ba, hor batasun nahiteko bi modu daude. Euskal hitz bat bilentzat balio duna edo zeratu, atera, ni hortan saiatu nintzen, dakizuten bezala, euskararen ajeaken inguru hartan, konturatu naiz, ez degula hizkuntza eta komunitate linguistiko bezala, ez degula eta ez degu indarra bide hori arrakastaz, gara, eta teoria danak inglizke eta sermoiak eman danak. Baina hori gero literatura batean, idazkera batean gauzatzeko ez dugu indarrik, beraz nik neu behintzat, gainera ikusirik gaur egun, zoritxarrez edo zorionez, bakoitzak bere ikuspuntu erabizela, iparraldean, gaztelania, era asko sartu dela, lehenik komentatzen duen, Txaro Borda eta hauek erderaz itzitut, bastante normal. Lehen atelier esaten dute, orain taller, nik asteroletzen dut herria, eta joder, taller, ez dakize, bakize, emendakin, guk egoaldian, esaten oso zuzena ez dan, esaten egen emendakin, hartzen duzu iparraldaren horrenan, bueno, lehen zana, eta emendakin gora, eta emendakin behar, bueno, zertan ari gera, esan nahi dut, batasun egin beharko dugu, erderaren laguntzarekin eta frantzesaztuaz. Bestela, osea, teoria danekin dizke, oso politxak, eta osea, ondo, ze politxak, baina, bueno, funtzionatza, eta ez momentu enten gauden egoeran, eta gure indarko relazioarekin, batasuna gaztelaneren gainean, euskara alegatzen ez den tokietan, gaztelaneren gainean inberda, sentitzen dut. Nik neu proposatu ditut, milaka hitz ez, baina zientoka hitz, osea, alfombra ez ez dakize, eta gero, arrakazta espaldin bat ez zuzu, proposamen da, ni behintzat egin behar dezuna da, amore man, esan egoera hau da, salba, esan, zaila gaitezen gure trepetak salbatzen, egoera honetan. Hori da, hortik aparte, beste problema bat, bueno, problema, beste egoera bat dugu, zuek uste duzue orain, krokodilo, krokodilo, ez dakit nola da, sartuk, orain batuen batzen proposatuko balu, ez, ez dakit ze, internazionala krokodilo da, arrakasta izan duko lukela? Ez. Bere momentuan zatik izan zuen, laukatu ginalako,
Laurak elkar ezagutzen genuelako eta konsignak egun batetik bestera danon artean zehatzen ginalako. Ze gure euskalgintza elur bola txiki bat zan, aldapa beraz ikuana, baina gero, eta hori posgarria da, ziatu ez da, izango ez, gero eta bola handiagoa da, eta gero eta gehiago da, baina karo horrek berekin gauzaba dakar. Da, ola inda ez diozu norabide aldatzen, eta batez ere, zintezu aldapagora, bola behio. Horre bere bidea dara ma, eta badijoa, eta ez da politika linguistikorik, bueno, pixkat aldatuko du, baina pixkat aldatuko du. Eta hori ni behintzat, eta horrekin egin behar dugulan, eta literatura ikuspuntorekin egin behar dugu, eta tapiz gutxio eta alfombara gehiago, eta hola milaka adibideak izuten bezala. Bestela nola baita esan indarrak alperrik galduko ditugu eta ez ditugu indarrak sobran, nik uste hortan. Hori da nire erantzuna. Eta Angel, zuk ondo ezagutzen duzu ikusentzunezko arloa, eta helburu horretan edo lan horretan ikusentzunezko ekoizpenak, ETV, telesailak, ze toki ustezu izan dutela eta izango dutela? Bo, ni beriziko nituzke bi esparru importanteak. Da, bat da informazioaren mundua, albistegiak eta reportajeak eta hori, eta hori uste dut izan behar dela oso zorrotza eta hori nolabait eredu jakin batekon behar duela, eredu finkatu batekon behar duela, eta uste dut bai Euskadi Irratiak eta albistegietan ere euskaraz, nahiko ondo funtzionatzen duen eredu bat dela, ez. Eta beste bada, bestea. Gertatzen da, sorkuntza mailan, fikzioan, munduak sortzeko bide hortan, Euskal Telebistak ez daukala arrastorik ere guk euskararekin zer egin nahi genukeen. Alegia, Euskal Telebistaren sortu denetik, Euskal Telebistaren zuzendaritza zabal batean, programazioak erabakitzen dituztenen, produktuak erabakitzen dituztenen, horrelako jendearen artean, ez da sekulan egon, ni dakidala behintzat, inor, bere bizitza guztian, 5 minutu eskaini dizkionik, sortzaile batek, berantzak ideolaria, idazlea ez dakitze, sortzaile batek, hizkuntzarekin eta hizkuntzaren aplikazioarekin, zerak dituen arazo eta horiek nolabait bizi izan dituen jenderik ez dagoela. Orduan, nola kasetaritzan bai? Kasetaritzan, normalean, horien buru kasetariak egon direlako, eta orduan haiek izan dituztelako, zerak problema horiek, baina beste munduan ez. Eta orduan, normalen gainera, beste hizkuntza batetik, edo gaztelaniatik etorritako jendea da, gaztelaniaz trebatutako jendea da. Eta orduan, nola literaturan egindegun bezala diskurso bat, bakoitza berea eta bar, baina egindegun bezala aurrera, nola fikzio munduan eta telebistan eginiteke, baldin eta horiek bideratzen dituzten personak ez badute hausnarketa bat egina horretaz. Ni sentitzen dut esatea, baina hortan oso eszeptikoa naiz. Eta eszeptikoa naiz, planteatzen duzunean, hau, eta niretzat ABC-a dena, eta evidentea den, arazo bat planteatzen, nik esatu esaten den-denak horrelakoak izatea, baina bai, hortaz hausnartu duena eta hortaz zer nahi duen dakiena eta nolabait haren orientabideak jasoko dituen norbait edo pare bat edo hiru pertsona egotea ezak planteatzen duzunean txinera zaie. Eta gau, gero beste elementu bat ere badago eta da elementu hori oso importantea eta oso kaltegarria nire ustetan erreferentzia beti Espainiol telebista denean, eta Espainiol eredua denean. Eta hor duan, ura denean, nolabait, imitagarri bakarra, ereduak
beste eredu hizkuntza txikiagoen ereduak eta bilatu behar dut. Nik uste dut zer egin, oza, neurri handi batean euskerazko telebistan denbora asko galdu degula. Urte askotan egin degula, gauzak ez ditugula behar bezala egin. Badakit oso modu zabatean ari naizela hizketan, radikal batean, baina sentitzen duten bezala esaten ari naiz. A ber, nik galdetu nahi nikek, Angel, bi aldetara galdera eginda, ezta? Alde batetik, aldamenean daukaken Ibonen ganako zer horretan, berak aipatu duen ibilbide edo azkeneko zera hori, aldaketa hori edo orain pixka bat eskua zabaldu beharko lukela edo zera hori, idazle moduan nola ikusten duan hori, eta bestaldetik irakurlearen ganako begira da bat edo eskatuko nikek. Alegia, ire 40 urteko Pepre, ez da? Gutxi gora bera hor ibiliko aiz, ez? 40 urteko ibilbidean. Irakurlearen ganako zera, ze erreferentzi daukak irakurlearena. Nola aldatu da ire ez dakit, imagina irakurlearena. Bera alda, irakurle orain 30, orain 20 urteko edo oraingo irakurlea. Irakurle berarentzat idazte aldek. Bueno, lehendabizikoari erantzunez, eskuak lezak asko zer gehiago eta libertade asko zer gehiago ematea, nik uste dut baietz, segurazko niretzat ja berandu izango baldin bada ere. Baina ze gertatu zaio nire belaunaldiari? Nire buruaz hitz eginez, bai, besterik gabe. Euskara batua egiten ari ginenean, euskara batua martxan zenean, erantzunkizun handia genuela, eta orduan perspektiba hori, perspektiba araugile hori, obeditzearen, eta deno batea ikutearen, eta guzti hori oso oso inkorporatuta genuela, oso ezur mamitua genuela, jarrera hori, ez? Eta sortzen zaik, zera idazlearen errebeldia hori, ez? Euskaltzaindiak agintzen diana hemen edo beste hartan edo pikutara bialtzea. Ni ez naukor galako izan, eta legin du nauk, gero batzutan obeditu espaldin baet, segurasko, normalean, behin ere eskostienteki, baldagan izanako, izan bada, baina ez bestela. Baina kau, puskatzeko, kontzientzia izan behar da zer puskatu nahi dan. Eta zertarako puskatu nahi dan. Eta zer egiteko puskatu nahi dan. Ze izkera klase batzuk balio dute zerbaitetarako, nik ez dut idazten berdin, ez dut uste bintzat, nire berriako zutabeetan, ez da zutabe guztietan ere. Eta alegintzen naiz, tonu desberdinak eta erabiltzen. Ez dut berdinera ezak idazten zutabeko berrietan edo novela batean. Ze bakoitzak bere registro bat eskatzen du. Eta novela bakoitzak ere, segun ze kontatu nahi duzun, zoaz inpernura lastanak zer eskatzen duen edo otxopetek zer eskatzen duen, hain dira gauza desberdinak, orduan zuk asmatu egin behar dituzu bi izkera desberdinez. Hori pizkat Ibonekin lotzen duen galderari dagokionez. Eta bigarren ari buruz, ni geotakeo konbentzitu da nago, eta geotakeo garbiago ikusten ari naiz. Euskal literaturaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugula beti euskal idazlez. Eta euskal literaturaren errepublikan euskal irakurleak ere badaudela. Eta guk egin dugun bidea, orain dela 20 urteko nire baldarkeriak irakurleak bazituela, eta nik orain aurre egin baldin badet, irakurleak ere egin duela aurrera, ez hor, irakurlea ere juntala gurekin bide bat egiten. Eta seguru asko, gar publikatzen ditugun gauzek ez luketekela balioko, orain dela, 20-25 urteko irakurleentzat, baina ze gertatu da, nirekin batera bidea egin duela irakurleak ere.
Eta orduan, baita ere nire kezketan eta hizkerarekiko edo hizkuntzarekiko kezketan irakurrak ere aurre egin duela eta beak ere trebatu egin duela bere begia euskeraz irakurtzerakoan eta orain dela 25 urte baino askoz ere jalio handiagoarekin normala den bezala irakurtzen duela eta berbada orain dela 25 urte gehiago kostatzen zitzaiola ez zituelako habituak, ez zituelako ohiturak irakurtzeko. Eta orduan denok egin dugula bide hori, ez? Eta bide hori egiterakoan, irakurlea baita ere ohitu egin dela erregistro desberdinetara. Eta erregistro desberdin horietan nobelak daudela, klase desberdinetako nobela daudela nire ahotsa, baina dagoela ezak Ramonena oso diferentea dela, edo Kolde Izagirrena are diferenteagoa dena, eta ahotsa diferentea daudela, dagoela hizkera bat dena edabideetakoa, periodikokoa eta bar, da, hain zuzen ere, lehenera etorriz, Euskal Telebistaren fikzioko lanetan eta bar, zein da arazoa? Beti berdina. Zerak, juzgatu gabe ona dan edo txarra dan, beti berdina. Ahots, ez, bikozleak berdina direlako, ze azkenean beti nik esanten dut txikiak izaten ohitu behar dako agula. Eta txikia gela eta ailatzen gela eta ematen deguna. Eta hori asumitu egin behar degula. Hori baino gehiago da, hizkera bera planteatzea oesteko pelikula bateko edo gerra pelikula baterako, ozak, euskara berdin berdina entzuten jardutea eta jasotzen jardutea goen kalerako. Ozak, hori litzateke, hori da niretzat arazo handi bat. Eta berri hori, ire galderara planteatuz, ba, irakurleen gatik zer esan. Ba, nik sensazioa daukadala nerekin batera egindula irakurlego parte handi batek. Nolabait, gure fenomenoa posible egiten duen irakurlegoek gurekin egin duela bidea. Eta bestela, ez ginetakela gaur, hitz egiten ari giren, gauza askotaz hitz egiten jardungo. Ni bade galdera bat. Lehen saltatu duten aberantu dugu mintzalako. Agoradako aiz, Inazio behin Barcelona noin dala urte pilua, komentatu guan unik arratzartearen bigarren edizio bat edo egin nahi guela. Habe zeiten duen petzatu nien. Ez tek unik arratzartearen bigarren edizio horiek izan. Ze gertatu da, interesan zeidak. Osea, zailatu hitzean eta edo... Karo, nire zaten izan interesantea da oindala amar urte adibidez. Unik arratzartean bigarren berzioa. Ze izango tezan. Hortan, esan... zaiatu itzean da, edo astu intzan hortaz, edo zepaz azar nor, unik arratzartean, bigarren, balizko, zera horrekin. Unik arratzartean liburu hortan dauden ipuietan eta registro, lehen da bizi registro desberdinak daude. Eta oso desberdinak gainera batzuk. Batzuk ze ikusia dute Azurdoko antzakiarekin, eta ni oso zatuta nenbilen nik orduan ja Beket antzestua ere banuen seminarioan. Eta azkeneko zinta, izeneko obra, monologo luze bat ordu betekoa. Eta bueno, ni ezak roli horiekin nenbilen. Eta orduan, ezak Azurdoaren antzakia zegoen, eta bezaletik zegoen, beste mutur batean, beste punta batean, zegoen, zerak, bueno, ba, Makondo. Nolabait, Ego Amerikako nobelagintzaren liliura hori. Eta horretan bi mundu horiek gehiagore badaude, baina bi horiek konkretuan liburu horretan badaude. Makondo girokoak, nolabait, ipuin tradizionalako egitura dute eta horretan resolbituagoa daude. Nolabait, resolbituagoa, konbentzionalagoa dira, esan dezagun. Eta horretan, errezagoa aguantatzen dute. Azurduaren aberriz, azurduaren adia. Eta alneri oso urrutik geratu zait mundu guztura. Eta orduan, neri ere ez diate gauza, galai baten esaten zidaten gauza bera esaten. Eta orduan, badala bestia dala.
Hortxe geratzen da. Oin zertan hasiko nahiz ni, nire bizitzako beste bi hilabete, hiru, lau hilabete, horrei dedikatzen, horren bizak. Eta utzi, utzi, utzi eta hola zek, beste sekreturik gabe. Zek. Ez que gasko zuen. Lehen astu intzeit esatea eta nik eskertu behar dudana da aspalditik Iñakik izandako empeinua ni honea ekartzeko.